Berrikuntzaren eta etengabeko hobekuntzaren aldeko apustu garbia Maristak Bilbaon, matematikaren irakaskuntzan ere. Ikasgai zorrotzonek orain metodologia berriak gehitu ditu ikaskuntza dinamikoagoa eta eraginkorragoa izan dadin. Aurrezkuntzatik lehen hezkuntzaraino ikastetxeak matematiken Singapur metodoa finkatu du. Metodologia berritzaile honen bidez, ikasleek ulermena, kontzeptuen barneratzea, matematikaren aplikazioarekiko gogoa eta eguneroko bizitzako arazoen kudeaketa garatzen dituzte. Zergaitik Singapur, gure helburuak betetzen dituen metodologia bat delako. Erakargarria da, eraginkorra, esanguratsua, eta umek asko lan egiten dute taldeka, metodo honek gainera garrantzitsugarria ematen dio manipulatzeari, eta hori da guretzako benetako abiapuntua. Ikasleak zenbakiak eta eragiketak ulertzen hasten dira manipulazioaren bidez. Matematikak eguneroko bizitzan ikustea lortzen dute, jarduera simpleen bidez eta material erakargarriekin irudikatzen dituzte. Polikuboak, erregeletak, zenbakizko balantzak, dirua. Ondoren algoritmoa lantzen dute, formula matematikoa. Horrek bere funtzioa ulertzen laguntzen die eta materiarekiko jarrera positiboa garatzen dute. Hasten dira gauzak manipulatzen eta berehala gauzak ulertzen dituzte. Orduan, gauzak ulertzean beraien buruarengan konfidantza sentitzen dute. Horrela, Maristak Bilbaok bere helburu nagusietako bat lortzen du. Ikasleak protagonista diren ikaskuntza esanguratsua eta motibatzailea sustatzea. Arrastoa hausten duen ikaskuntza sustatzea.